Kaixo berriro, bideo honetan egingo dudana izango da azaldu zelan egin behar den zerrenden lehenengo ariketa. Eta baita ere, aprobetsatuko dut azaltzeko ariketa gehienetan egin beharko duzuen gauza bat. Eskatzen dana, egin baino lehen egin beharko duzuen gauza bat. Adibidez, ariketa honetan eskatzen diguna da egiteko programa bat, eduki behar duela funtzio bat, nun funtzionek egingo duena izango da. Zerrenda batean dauden elementuak batu. Orduan, zerrenda berriko elementu bakoitza izango da bere posizioan zeuden eta aurrean zeuden zenbaki guztien batuketa. Hemen agertzen da bezala bat, bat. Hemen, bigarren posizioan dago bat gehi bi, iru. Eta hirugarren posizioan dago bat gehi bi gehi iru. Posizio horietan dauden elementuen batuketa. Baina, klaro, guk ez dugu inolako zerrendarik sortu. Eta ez daukagu zerrenda lan egiteko. Orduan, azken finean egin beharko duguna izango da, erabiltzaileari eskatu, adibidez kasunetan zenbakiak, zenbakiekin zerrenda bat osatzeko, eta gero, zerrenda horrekin egin beharko duguna izango da programak edo buruketak eskatzen diguna. Horrezegatik, bueno, lehenengo azaldu beharko genioke erabiltzaileari zer den programak egiten duena, hori agian apurtxo bedu eranduago egingo dugu, bale? Orduan, guk behar dugu funtzio bat izango dela definizioa def zerrenda sortu. Zerrenda sortu eta zer egingo dugu zerrenda honetan. Egingo duguna izango da eskatu erabiltzaileari zenbakiak. Orduan, egingo duguna izango da sortu utzik dagoen zerrenda bat, utzik, berdin, eta badakizue, holan sortzen dala, eta beteko dugu zerrenda hori. Orduan, orain egingo duguna egiteko, gogoratu beharko zenuketena, begiztak ikasi genituenean, zelan ikusi genuen kasu batzuetan begizta infinituak erabilgarriak izango izaten zirela. Kasu honetan adibidez, while true. Zer gertatuko da? Hau, izango da beti gertatuko dena, ze baldintza da, hemengo baldintza egia den bitartean egiteko beti izango da egia. Baina, gogoratzen baldin baduzu, zeuden tresnak gero begizta infinitu honetatik ataratzeko. Eta zer egingo dugu? Eskatuko diogu zenbaki bat erabiltzaileari. Baina ziurtatu beharko dugu, nola batuketak egin beharko ditugu gero zenbakiekin, benetan sartutako datuak zenbakiak direla. Kasu honetan hau derrigorrezkoa da. Orduan, jarriko dugu datua. Datua berdin input eta jarriko dugu zenbaki bat mesedez. Mesedez. Eta jarriko dugu holan, bale, eta gudan, suposatzen da, egongo dela behin eta berriro datu bat eskatzen erabiltzaileari. Eta orduan, zer egin beharko dugu? Lehenengo ikusi beharko dugu, aber, sartutakoa benetan zenbaki bat den. Eta orduan, kasu honetan egingo duguna izango da, try, gogoratzen baldin baduzue, eta saiatuko duguna izango da, sartutako datua zenbakia izaten. Eta horretarako egin behar genuen, bueno, int edo float datua. Posible baldin bada hori egitea, orduan egin beharko duena izango da hartu zenbaki hori, eta hartu zenbaki hori, eta zenbaki horrekin zer egin beharko du. Egin beharko duena,
hau izango da, sartu gure zerrendan, orduan egingo duguna izango da, utzik.append, eta gure zerrendan sartuko duguna izango da zenbaki hori. Eta noiz arte egongo zara zenbakiak hartzen? Pues claro, egongo da momentu bat non bukatu beharko dugun. Orduan, hori alde aurretik hemen egin beharko genuke. Ze izango da if datua berdin bukatuta den bi puntu eta zer egingo dugu? Break. Apurtuko dugu buklea eta aterako gara kanpora. Eta bueltatuko dugu return utzik daukagun zerrenda. Ez dakigu zenbakiak egongo diren edo ez bukatuta egiten dugunean. Bueno, eta zer gertatzen da datua zenbakia baldin ez bada? Pues egin beharko duguna try eta except. Eta except honen kasuan egin beharko duguna izango da esan erabiltzaileari print sartu beharko dozun datu, sartu behar den datua zenbaki bat dela eta continue. Gogoratzen baldin badozue zer egiten du continue bueltatu gorantza esateko, bueno, eman zenbaki bat sartzen duguna bukatuta baldin bada bukatzen da, bestela saiatuko da zenbakia hartzen eta gure zerrendan sartu, eta ez bada zenbakia pues eskatuko digu berriro. Bueno, eta orduan badaukagu sorturik funtzio bat, zeinak egingo duena izango da bueltatu zerrenda bat. Orduan ikusteko hau programa gehienetan erabili beharko duzue funtzio hau. Orduan eredu gisa har dezakezue urrengo ariketa gehienak egiteko. Eta orduan, orain zer egingo genuke? Pues guk sortu nahi dugu zerrenda bat, ez? Gure zerrenda. Gure zerrenda da berdin zerrenda sortu. Eta kasu honetan ez dugu inolako daturik pasatzen. Horrezagatik hemen ez dago parametrorik. Eta orain, nik egin dezakedana da print gure zerrenda. Eta hau izango zen ariketaren lehenengo partea. Ikusiko dugu haber funtzionatzen duen, akatzen bat dagoen, eta haber sortzen diren ondo zerrendak. Orduan, adibidez. Run, ok, gordeko dut. Hemen. Eta jarriko diot izen moduan adibidea. Edo zerrendak 0 bat, zeda lehenengo ariketaren zati bat, punto pi, eta beitu, zenbaki bat mesedez, pues bi, beste zenbaki bat 7, beste zenbaki bat 3, eta orain kaixo, eta esango dit, zenbaki bat izan behar dala, sartuko dut bat, eta orain idazten dut buka ta return utxik ai, zeo zer egin dut txartu, a ber, non dagoen ze, bueltatu behar digu badakin non dagoen akatsa, oker ez banago kenduko dut hau emetik. Kenduko dut hau emetik, ikusten dozuenez, orain txabertan egitenen harin naiz. Eta hemen ez, hemen, return. Eta ber, utxik, ze ez du ezer egin, ziur eski, nire,
akatsa izan dalako. Orduan break honek egiten duena da apurtu guai, eta guai eta gero dago hau bueltatzeko, saiatuko gara berriro, run, esaten dit gordetzeko, eta bi, zazpi, iru, kaixo, zenbaki bat, bat, eta orain bukatuta. Eta orain bai daukadala. Karo, nola gorde egin dut float moduan zenbakiak, pues agertzen zaizkit komarekin. Bueno, puntuarekin ze zenbakiak daude mundu, bueno, Iparramerikan eta Inglaterran egiten den moduan. Vale? Baina badekogu gure zerrenda. Eta orain, zer egin behar dugu? Egin behar koduguna izango da hartu beste funtzio bat. Eta funtzio honek hartuko du gure zerrenda, eta gure zerrendarekin, adibidez bat bi hiru, egin beharko zuena izango zen hau, edo gurearekin, emaitza izan beharko zen bi, urrengo zenbakia 9, urrengo zenbakia 12, eta azkenengo zenbakia 13. Orduan, alde batetik, egin beharko genukena, baino hau nik ez dut egingo, zuek egin beharko duzuelako, def, eta batuketa gehigarria edo, batuketa gehigarria. Karo, kasu honetan, bai pasatu beharko diogula datu bat gure funtzioari, izango dela, zerrenda bat, deituko diot zeta besterik gabe. Eta emaitza moduan return zeo zer, zerrenda bat, zuek ikusiko dozu zelan deitzen dozuen, imagina, zazue deitu diozuela berria edo B, dela beste zerrenda bat. Eta orduan, hemen egin beharko genukena izango zen emaitza. Emaitza. Emaitza izan da, izan behar da, batuketa. Gehigarria. Eta, karo, batuketa gehigarriari sartzen dioguna da, gure zerrenda. Vale, eta orduan, asuntua da, lortu beharko genukela, azken finean, imprimatzea, print, zein den emaitza. Eta hori, orain zelan egingo genuke. Karo, imagina zazue, guk dekogun zerrenda, zeta, dela berdin, eta jarriko dut daukaguna, baina holan, bi, zazpi, iru, bat. Bale, definituko dut lehen luzera, zerrendaren luzera, ze, zarritan beharko duzue, dela lehen zeta. Gauza bat, ez du jartzen zein den luzera, baina luzera da lau, ze lau elementu daude hor barruan. Baina kontu, ze gero posizioak dira 0, bat, bi eta iru. Egingo dugu beste bat izango dela batuketa. Eta momentuz batuketa izango da 0. Ordan, aldagai batzuk sortu beharko ditugu. Eta sortuko dut baita ere B edo berria nahi baldi badozu, nahi dozuen bezala, hemen jartzen dugu berria, pues, berria den kate bat, baino kate hori hasieran egongo da utxik. Eta zelan egingo dugu? Hauek dira ditugun elementuak. Daukagu kate bat, badakigu zein den bere luzera,
badakigu momentuz badaukagu aldagai bat dela batuketa. Dela zero, ze oraindik ez dugu ezer batu, eta badaukagu berria. Eta orduan, egingo dodana, izango da, hau, imagina zazuen nik egiten dodala. Batuketa. Izango dala. Batuketa, gehi, zerrendan, zero posizioan dagoen elementua. Eta orain esaten dut, bueno, nahi dut berria izatea puntu append batuketa. Zein da funtzio, zein da zerrenda berria orain? Berria, pues jartzen dugu. Tapi. Orain egingo dugu, errepikatuko dugu prozesua. Batuketa berdin, batuketa gehi, eta orain ja ez dut zero elementu hartuko, baizik eta bat. Orduan, karo, batuketan daukadana da bi, eta izango da bi gehi lehenengo posizioan dagoena, gehi zazpi, bederatzi. Ikusiko dozuen nola, orain, hau egitean egingo dut berria.append batuketa eta esaten diot berria bi bederatzi. Egingo nuke orain batuketa berdin, batuketa gehi zeta, eta nolaia zero garren posizioan eta lehenengo posizioan dagoen den elementua hartu, bi. Eta jartzen diot berria.append batuketa. Orduan, izango zen hau, eta esaten baldin badot berria bi bederatzi amabi, ze bi gehi zazpi bederatzi gehi hiru amabi. Eta azkenengoz batuketa berdin batuketa gehi zeta, eta gauza bat jar dezaket hiru edo luzeraken bat hiru. Eta egiten dut berria.append batuketa. Eta orduan jartzen baldin badota berria batuketa da amairu, ikusiko duzuenez bi bederatzi amabi amairu. Orduan geneukan hau bi zazpiru bat bi bederatzi amabi amairu. Eta orain return berria esatean sartuko zuen hemen en emaitzan eta inprimatuko zuen emaitza. Zelan egingo zenukete hau? Zein dan bideo berena hau jartzeko hemen barruan? For begista batekin. Pentsatu apur bet eta ziurazki ez duzu inolako problemarik ariketa honekin bukatzeko.